Dena txanda. Eta hau, dire mundu magikoa. Baten batek ahaztu baldin bada esango diot, niri izena dela Txan Magoa, munduko artistarik simpatikoena. Dena prest? Prest? Nola definitzen den helburua? Oso eroa. Bai. Oholtzan gustatzen zait improvisatzea. Orduan, puntu bat emateko ez ikuskizunari. Egia da, ez dakit ze estiloa daukan, ez dakit ze nondikan nora jungo diren gauzak holtza gainean, baina, bueno, funtzionatzen du. Magia azteko grina nire gurasoen taberna zaharrian. Behin mago zahar bat azaldu zen eta liluratuta utzi zidan. Eta hori, 9 urte nitula. Eta ezkerozti, orduan hasi nintzen magia sinisten, esaten bai, magia existitzen da, oain lortu bardo ikastea, ez? Eta ikasi berandu hasi nintzen, lehendabizi ibili nintzen antzerkian eta gero pasan nintzen magiara. Baina, 20 piko urtekin hasi nintzen mago bezala. Bueno, izan da zerotikan hasita, ze ez neukan eredurik. Euskal Herrian Euskal Magoak izan dira, baina magia erdera zein dute, ez? Nik izan egin lehendabiziko magoa, euskaraz aritu dela, buru belarri, eta orduan hori behartu dit, bai izkera, bai ditzeko erak eta dena, zerotikan, asmatzia dena. Eta, hori izan da, baina nire bizitzan beti izan autodidakta, oso ondo, ez torri zait.
beti nire ikuskizunean, beti daukat zati bat, berrikia eta gero beste klasiko bat. Dena naste ditut, baina badaude efekto magiko batzuk diala nire semelabak bezala. Ezin ditut utzi, eta hori dia nire sigilua, nire marka. Gaur ikusiko dugu txamago heldu bat, hain zuzen ere nire ikuskizunaren izenburua da Infernutik natorren artista bat naiz nik. Eta, bueno, peixkat, nire biografia izan da, bai ez? Oain dela gutxi Infernua bisita egin eta oain dela urte pare bat ja urte tardiola, martxa jarri naiz. Eta, bueno, Infernu bisita hori gure beste alde inork ikusi ez du nahi alde hori ikusita eta esperimentatuta eta bidena, pixkat helduago itzuli naiz, eta magia lasaiago, eta profesionalago, nire oso gustu nago, bintzat. Bueno, hasi gea, ez dago zamakala, Hasi gea. Bueno, nire uste duz zazpietan hasi bat nire, pentsatz, aspaldi presna hola. Bueno, zer moduz? Ongi, bestik ez? Atzekoak? Primeran, hoi da, primeran. Baina hori pago litzuaztela, aplikiarekin, edaileak daude, ez ditu ikusten. Zer dia, bakarrik itxura egiteko, edo? Konsumizio ero daude, osto. Bueno, nire esan da bezala nire izena da txamagoa, hemen horinan aski esaguna, aspaldi, ezagutzen garela, bi gauzatia, agian nire izkera pixkat arraroa bali bada, daz hortz klinikan abil, eta, bueno, zui bat egin behar hemen, eta hainbat hortzik gabe etorri naiz. Jarri zeten batzuk plastikoskoa, baina atzo gauriela jamu ditu, nahi gaurean, egia da, Hasi nintzen afaltzen, kriston gozan eukan, eta gero gortatu nintzen, bentadura gutzi. Erdi izan da neukada. Orduan, pixkat zudua, baina, agian, irri zikloa da, zikloterapiako ondo etorriko gaitu, hola txonak egin parreika. Ikusten dute bai, aurren bat edo beste etorri dira, ez? Ez zen ukazuten horrekin utzi, txapo dela eta, oso duritu bai. Ez, askotan, joko asko bat dute gaztiak. Hau oso bitxia da, zeren normalian, hau gaur egingo dugun hemen antzerki eskolan, egingo dugun saioa eta helduei zuzenduta, baina azken finean nik magiak ez ditut aldatzen. Ni magia profesionala ematen dut, magia ona ematen dut, bai ikusleko edozein adinentzat, baina gero bai izkera aldatzen dela. Orduan hor sartzen da pixkat improvisazioa bat-batekoa, ez? Horregatik oso bitxia da, joku berbera, orkestu ezakezu bai ikusleko aurrentzat adibidez, baina baita ere helduentzat. Eta, bueno, gaur ikuskizuna egia esan ezakit nondikan norakoa nola ateako dan, ez? Baina hoi da nola baita esateko nire formula, ez? Gusta ez zaiba, jentia ematen didana, pixkat buelta eman eta erantzutea, ez? Bueno, orduan, hasiko gara? Hasi gera, Bueno, gauzatxo bat, ingo nik pixkat neurtu bat dut jendearen jarrera. Eta jendearen jarrera neurtzeko, behitu ze magia bitxi ingo dugu. Zeren eta magiaz gozatzea eta daztatzeaz gain, baita ere ikasiko dute. Ikasiko dute, urrengo magiak, nola egiten da. Ados? Eta dakit festaren bat, edo lagun artean eman zute egin, bitxu. Para politza horretzute bain, ikasten. Bitxu, zara zutxina. Magian ensaiatu behar da eta asko gaina. Baina improvisazioa zena, horrela jaiotzia eta txikitatik ama beti, berdin esan zian Xanti, zena Xanti da eta esan zian dirua ematen ez duten gauza guztiak oso ondo dituzu. Dirua ematen ez duten gauzak oso ondo, eta hortik antzikoan pixkat, ontakeriak eta parrak eta ifi eta afa eta nire bizitzan beti oso presente ondia, ez? Eta gari batean txikitatik nire, ez dakit, katxondeo izakera hoi eta hoi dena arazo larri bat bali bazan, gaur egun nire eguneroko platerra betetziak, ez? Hoi, izakera. Impresionatu. Netzaro! Ozuzkai! Impresionatu.
lana gustatzen zait batez ere, zer ez dakit nola sei eta nola bukatuko dian, eta hori da gauza politan, ez daukat gidoi bat, bakarrik daukat zerrenda bat badakit ze efektuak egin ditudan. Baina nondik norakoak eta jendia zer antzungo dit, eta nondik anateako dan, eta nire asmoak bai, nire estado animikoa, ez dakit ez da, gauza asko dira, asko. Agian ikuskizun lasai bat ateratzen da, edo agian ikuskizun espiriko bat ez dakigu nondik nola jungo dira. Hoi segun da, lehendabiziko kontaktua jendearekin, hoi jartzein pilak. Bai! Non dago zegin baioa? Atzekalia. Hori da, arrantza fake bat da, trampa bat da. Ados? Beraz, oso dik. Arrantza eta zara. Besterik ez! Normalian nik eguneko 80 nola egiten dut familia guztientzat. Ikuskizunak bai kulturetxetan, bai eskoletan, ikastetxetan, edo herriko jaietan ez. Eta helduentzako oso gutxi ditut, oso gutxi. Horretik niretzako helduentzako hain dela ja urte eta piko ez nula saiorik egiten. Orduan, badauka bere alde interesgarria bai, ez? Humoria ezberdina da, ikutzen ditugun gaiak, pixkat serioagoa izatea, eta gero ironia erabiltzen eta asko. Adibidez, umekin ezin da ironia erabili, ez dut ulertzen. Horregatik anguzta zait helduekin, baina, pixkat egia esan, zer eta pixkat desentrenatuta nago helduen humorekin, baina, hori da, atera eta aritu. Beraz, gero txeinistrakoan, arrontzak. Zuratu, barrengo haustu, eta gero gutzi lehortzen. Lekera den bitartez gogortu pixka bat, eta listo. Arrantza, aurkezterakoan, beti ezkerreko potxikoan. Eta zapia, ezkerrak eskupikai. Ezkerreko potxikoan arrantza, arrantza ezkerreko potxikoan. Eta eskubiko potxikoan, zer? A ber, galdera kategoria bezalez. Arrantza ezkerran, zapia eskuinan. Eskuinetik, zapia ateratzerakoan nik arrantza hartzen dut. Jendian, ez da. Apuntak hartuko dut galdera kategoria, ados? Lehendabiziko aldiz, deitzei atela irriziklotikan, irrizikloterapia honetan. Eta, oso kontento nago, esan diate, pixkanaka fama eta zama hartzen nahi dela, ikuskizun hau, irriziklo hau ikuskizuna, eta euskera denez, postekoa da benetan, eta egun urte gehiago bendigan. Zapiaterakoak, nozik sartzen dutela, jendia pentsatzen du, bai, eskumuturrean sartzen ari naizela. Bat, bi, eta hiru. Flak! Txaloak! Baina nik ez dut saltzen humoria, nik saltzen den magia. Humoria artistakin dator, da nire izakera. Baina nik horretik pixka baldintza dutan ator, zen hemen ja izenburua da irri zikloa. Osea, derrigorrez irri egingo dugu. Eta hainbat bulta mandio duruan izan dugu, jontxo, ja jende ez dator ona magi ikustea, dator irri aitea, ez firri farra aitea. Hori pixka baldintzatzen dit, ez? Baina ondo ateakoa, ondo. Eta magik edo? Bi gauza kontutan izan bardia, bata, magikerakoan gauza garbi batia, beraz, eskuak gorpuzetik urru. Eta bigarrena, arrautza, frontotik erakutsi, atzetik ez erakutsi. Bestela magia du funtzionatzen. Bai, torrako gutiela batera, baina eske batutan duen azaldu behar da. Umiak aurrak bere munduan magikoa da. Orduan, mago bat oso ondo kokatzen da bere munduan, ez? Baina baita ere, asko zailagoa da ume bat harritzea. Heldu bat dira bere egunerokotasunean pixkanaka gure pentsamoldeak kuadrikulatuak dira. Beti logikaren bitartez funtzionatzen dugu. Orduan mago baten aurrian helduak gelditzen diala bilutxik, ez dakate erantzunik, bera momentu arte ikasitako guztia zaie ezertarako balio. Orduan helduei zer oso sentitzen dira, ez? Sentimen horrekin, ez? Baina, oso politezatzen da. Baina hori gertatzen bat zizute. Zer egin bezakatute, erakutsi zen nolako magoa zarezen. Bi, eta... Hori bat.
batian adibidez, beti gogoatzen ez honetaz, saioa bukatu eta agure bat nien, urbildu zitzaidan eta esan ezager, mago, nire erlojua eskatu zidan tipo da. Zure erlojua markatu ez dakit zertaz hitz egiten izan da. Baina nire erlojua galduet eta zu izan behar dezu. Baina nola nik izango etela, tipo hau zen saio osua atzeko partian, ikusten saio eta lako batean gotu duzan ez daukala erlojua. Orduan berak ulertu zuen, desagerte, balibizitzaion eskomuturretik, bere erlojua mago izan behar zen. Orduan saio okatu, ontzara igozan, eta ni eskatzen bere galdutako erlojua. Pentsa jendia pixkat magiarekin zer gauza daukan, ez? Eta gero, orokorra izaten dela, jende asko pentsatzen duela magia umen kontua dela, eta ez, magia soilik helduentza da. Baina, magoak bizitzeko magia infantilen behar dela. Baina, magia da, kontu serio bat, helduen kontua da. Magia batutan, ikusten ditugu gauza batu, baina gero beste bat dira. Agian, gau, nik eguneko saioak, eguneko 88 esateagatik umei izantzadikoan. Nire humorea oso infantia da. Orduan nire etortzerakoan pixkat kezkatinean, esaten, agian nire humore infantia... Ingo arazoik ez? Ibilaldian nago, eskola txikiko festetan ebain nago, eta gero, leku askotan nago, oain martxoa oso interesgarria azaldu zaigu, oso interesgarria. Euskal Herria zehar, eta hilabete honetaz bali bau, urrengoan, edo San Ferminetan, euskalo. Neko izate infantil barrian bizitzen gehan da, nire ikuspegia, bakarren telebiztan, nahi behar dugu, telebiztan ze humore gisa azaltzen dago. Nahiko infantila, helduek egindako humore infantila. Kezkak alde batea eta nik alaiko nire humorekin, eta... Ez? Hoi da gauzeniko berenak, bakoitzak izatea den bezala. Gaurko ikuskizuna, espero dut alde batetik magia guztia ondo ateratzia, zeratik nik egiten dudan magia da pixkat teknikoa, da magia manipulatzen den magia, eta baldintza batzuk behar dira gauzak ondo ateratzeko, eta gero humoreekin pixkat humore ona jorratzia, humore ona, baina horretarako behar diete jateko, ni buelta bat diot, baina espero dut barra batzuk botatzia, eta pozik rutia bendikan, hoi seguro. Bueno, markatu, oin prestaketetan nabil. Venga, aio!